Baloiaren atzetik doaz hogeita bi Jokaldi bikainak da hamaika opari Futbolaren munduan kontu zarugari Ez gara jalda ezagun bertain jokalari Zoropila, zoropila Ostiko talokaz pitaz Arratsaldeon denoi, hementxe gara beste behin soropilean, gaurkoan ekainaren bederatzea, San Juanak gertu ditugu, uda ate joka, eta ikusiko zenuten, dagoeneko gaurkoan ez da saio arrunta, soropileko lehen denboraldia duela gutxi bukatu genuen, eta gaurtik aurrera Jose Mari munduko kopa bi egunetan hasiko denez, munduko kopa errepasatzen ibiliko gara, eta gaur lehen saioa, hasteko, zer modu zaude? Eixo, Josu, primeran, gogotsu, egia da hori, denboraldi bukaerak, lagun urtean behin ematen duela, ez, beste hilabateko luzapena, mundiala dagoenean, eta, bueno, gu ere prest hortarako mundialaz hitz egiteko, aprobetxatuz, datozen partido puxka, gozatu, ikusi, kritikatu ere, bai, badagoela, zer kritikatu, eta mundialaren inguruan luze eta zabal hitz egiteko. Pare bat egun eskaxetan hasiko den mundial horretaz. Egun bereziak izan dira guretzako, Jose Mari, egia esan, azkeneko asteetan lan desente izan dugu, eta gaur ere hemen iragarri behar dugu, batzuek jakingo dute, beste batzuek akaso ez, baina armailarekin elkarlanean arituko garera hemendik aurrera, eta zehazki munduko kopan, ezagutzen ez duenarentzat, armaia.eus plataforman, porra antzeko bat egiteko aukera izango dute bertan, jokalariak, taldeak aukeratuz, porra horren irabazleak sari batzuk ere eramango ditu, besteak beste irabazleak Aginaga sagardotegian bi pertsonentzako otordu bat irabaziko du, baina pixkanaka sari gehiago ere ateratzen hasiri da, baina esan bezala, elkarlana, soropilaren eta armailaren artean, nahi duenak hortxe du porra hori egiteko aukera, baina noski, Jose Mari, porra hau, txirrindularitzan gertatzen den bezala, txapelketa hasi aurretik egin behar da, beraz, bi egun geratzen dira munduko kopa hasteko, eta nahi duenak, hortxe, 24 ordu geratzen zaizkio, 24 ez, 48 ordu geratzen zaizkio porra hori egin ahal izateko, ez dakitzuk aukeraketaren bat egin duzun, lehen pronostikoak edo lehen ideiak badituzun, baina nik aitortu behar dut, dagoeneko nire hamaikakoa egina dudala, eta gero agian pixka bat gehiago komentatuko dugu, ez? Bakoitzak duen hamaikakoa, egin dituen aukeraketa horiek, baina munduko kopa oraintik hasi ez den arren, lehen polemikak ere gitxi dira, dagoeneko, Ipar Amerikatik. Bai, nik eta behin hori ere, eskerrak ere armailako kidei, eta guretzat elkarlan hau horrelako proiektu txikiak futbolarekin zerikusia dutenak, eta euskeraz elkartzea, guretzat berri ona da, bertan preste ongo gara edozertan laguntzeko, kolaboratzeko eta dena delako egiteko, eta nik ere nire porra egina dut, armaia.eusen, irabazteko urruti biliko naitzea, pentsatzen dut, baina, oraindik 48 ordu daudela esan duzu, agia aldaketa txoren bat egingo dut, baina hori parte hartu nahi duenak, parte hartu dezalaia, baina, alperrentzako ere ondo dago, ze porra behin eginda dagoenean, ezingo dezu berriro ikutu mundial guztian zehar, beraz, momentu batean egin, eta gero, hilabete osoan, puntuak eta horren baitan egongo da. Baina esan duzun bezala, gaur aste artea, orain 5 erdiak inguru grabatzen ari gara gau, ostegunean gaueko 9 hasiko da lehen mundiala, mundialako lehen partida, Mexiko eta Estatu Batuen, Mexiko eta Hego Afrikaren artean, eta baditugu hainbat eta hainbat albistea, hainbat polemika, eta
Eta bon, ez dakit nondik hasi nahi duzun, futbolatik zehatz mehatz edo eta beste kontuetatik, akaso zeu garrantzitsuagoak izan daitezkela, ere bai. Bai, gero pixka bat gehiago jorratuko dugu futbolaren atala, beraz, akaso lehenik eta behin, futboletik at egon diren edo oraindik ere martxan dauden polemika horiek aipatu ditzakegu. Ez dakit zein den zure sentsazioa, Josemari, baina nirea da munduko kopa estatu batuetan bakarrik jokatuko dela, ikusita bertan dauden polemika guztiak estatu batuetatik datozela. Hau da, Mexikotik edo eta Mexikotik eta Kanadatik, nik ez dut kexarik entzun, ez dut berri txarri edo polemikarik entzun, eta aldiz, estatu batuen kasuan, Iraneko selekzio nazionalarekin, Irakekin, orain ere Somaliako epaile batekin, gora bera Bai, handia bizitzen ari gara, ez da, Jose Mari? bai, nik oraingoz Mexikotik iritsi zaiten gauza bakarra da, etzi lehen partidua han jokatuko dela, estadio aztekan, Mexiko eta Hego Afrikan artean, Mexiko estatu batuak eta Kanadarekin omen da txarpelketaren antoratzailea. Kanadatik ez dut berririk jaso, eta eta estatu batuen inguruan, bai, dena bai, Donald Trump gora eta bera, Iranek indazkaten arazoak, akaso, bueno, Mexikotik ere beste notizia txiki hori eritxita, Iraneko selekzioa estatu batuetan gelitu behar zen kontzentratuta, azkenean orain azalduko dugun arazoen batengatik Tijuanara joan behar izan du, Mexikora, Mhm. eta hori da Mexikotik iritsi zaiten bakarra, dana estatu batuetan gertatzen ari da, dena albiste txarrak, aipatu duzun ere epailearen kontua, Somaliako epailea zen Omar Hartan, bere herrira itzuli behar izan da, mundiala arbitratu gabe geldituko da, eta badena hori, entzuten dena askoton, Infantino eta Trumpen interesek antolatutako txapelketa bat dela, eta gauza asko, ez dakit ez dira bat ere politak, eta azkenean txapelketa ere itxusitu egiten dute. Goazen nahi baduzu lehenik eta behin zuk aipatu duzun Omar Abdulkadir hartan epaiaren Mhm, kasuarekin. Ondo aipatu duzun moduan, 2025 urtean Afrikako epailerik onena bezala izendatu zuten, beraz, mhm, maila handiko epailea da, baina estatu batuek dirudienez, Somaliako hiritarrei bisa emateko prozesu hori gaur egun oso zaila da, hau da, Somaliako biztanleek estatu batuetan sartzeko arazo asko izan ditzakete, eta Omar Abdulkadir hartan epailea ere, egoera honetan aurkitu da. Miamira iritsi da, berak pentsatzen zuen ez zuela kaso arazo handirik izango estatu batuetan sartzeko eta bere lana egiteko, kontuan izanik Afrikako epaile onena bezala izendatua izan dela, baina mhm. aireportura iritsi eta estatu batutako segurtasun arloak, dirudienez, 11 orduz eduki du Abdulkadir hartan elkarrizketa antzeko bat eginez, bueno, ez dakit zertzen zehazki segurtasun arloko pertsona horiek jakin nahi zutena, baina kontua da, 11 ordu horien ondoren, debekatu egin diotela herrialdera sartzeko aukera hori, eta kasu honetan, hartanek ezin izango du munduko txapelketan epaile izan. Hemen FIFAk dioen gauza bakarra da, ezin duela nazio batek, kasu honetan estatu batuek hartzen duten erabaki honetan ezertxo ere egin, immigrazio kasuetan nazio bakoitzak erabakitzen duelako zer egin, baina kontua da, lehen polemika hau izan dugula, eta hartan berriz ere Somaliara itzuli beharko dela, eta bere ametsa munduko kopa batean egotea zen arren, aurten, estatu batuetan, ezingo da izan. Beraz, bueno, ez dakit ze iritzi duzun, niri pertsonalki nola ez lotxagarria iruditzen zait, baina beste behin FIFAk ere argi utzi du, hasiera batean beti esan duen arren neutraltasuna mantendu nahi duela, estatu batuetan munduko kopa bat antolatzearekin, nik esango nuke neutraltasunetik oso urrun dagoela FIFA ere. Beraz, bueno, lehen berri haupena ez, hartanek ezin izango du munduko kopan izan, eta beste epaile bat ondarko da. Bai, egia esan. Ulertezina da, hori. Azkenean, bueno, 2025ean Afrikako epaile honena izendatu zuten, esan duzun bezala. Somaliako historiako lehen epaile izango zen txapelketa handi bat arbitratzen.
Eta, bueno, azken horrelako txapelketak, ba, jokalari eta selekzio honak biltzen dituen bezala, ba, epaile honenak ere bildu nahi ditu, ez? Eta, bueno, nik ere irakurri duenez, ba, bueno, orain FIFaren epaileen arbitran zuzendaria, Pierluigi Colina ezagun, epaile hoi ezaguna da, eta esaten denez, ba, Colinak, bueno, hartanek Colinaren konfiantza osoa zeukan arbitatzeko, eta favorituetako bat zela ere, ba, txapelketa behin bere partio garrantzitsuenetan sartuta, ba, berak ere eukitzeko partio garrantzitsu horiek. Baina, bueno, ba, ezin izango da, pasaden ez behar honengatik, eta hori, berari eman dioten arrazoi bakarra da, ba, bueno, ba, bere aurrekarien egiaztapenean kezkak zeudela, hori adri adierazi diote, ba, segurtasunekoek hartani, Omar Hartani, eta hori da oraingoz berak dakien bakarra, eta Miamiko aireportuan zegoela, ba, itzuli behar izan du bere herrira, eta hori, ba, badakigu, ez? Donald Trumpek estatuetan daukan ba, migrazio politika hori nolakoa den, eta bueno, eta ez da bakarra orain hitz egingo dugu ere Irango selekzioari buruz, baina bai, Hori da. pena da, itxusia da, eta horrelako epaile bat, ba, e, txapelketa hasi eta bi hiru egunera horrela geratu behar izatea. Por cierto, horrez gain, part gauean, berandu iruditu zait, baina atzo gauean, adierazi izan, zein izango den lehen partiduk epailea, eta Walter Sampaio, Brasildarra izango da, estatu batuak eta hoi barkatu Mexiko eta Hego Afrika haren arteko partidua zuzenduko duena. Ba hortxe, lehen epailea. Antzeko beste pare bat kasu ere gertatu dira. Esaterako Iraken kasuan Aimen Huseinek salatu du antzeko kasu bat izan duela. 7 orduz egon omen zela immigrazioko langileekin hitz egiten, edo eta, bueno, berari ere ba, elkarrizketa luze bat egin ziotela, galdera askorekin, eta hori ere salatu du Irakeko izarrak, eta atzo bertan lagun arteko bat jokatu zen Herberen eta Uzbekistanen artean, eta irudiak nahiko zabaldu dira, Uzbekistaneko jokalariei egin zieten, bueno, segurtasun prozesu horren ondorioz, boltsa guztiak, kamisetak, den goiti bera begiratuta, eta Uzbekistaneko jokalariek eta staffak berak ere salatu du horrelako tratua ba, onartezina dela, eta bizitzan ez dutela horrelako traturik jaso. Baina, zuk aipatu duzu moduan, azken egunetan eta azken asteetan gehien aipatu den kasua ziurraski Iraneko kasua da, kontuan izanik, Hormuzeko itsasartean dugun egoera, ez Mhm. dakit lehen aldia den, baina gerran dauden bi herrialdeen artean, ba, bi herrialdetako bat, kasu honetan Iran, estatu batuetara joango da, munduko kopa jokatzeko, eta gaur bertan ere, Iranek adierazi du, ba, FIFAk legez selekzio bakoitzari bermatzen dien sarreren 8% hori ere, ba ez duela izango, ez? Hau da, zaletu bakoitzak, selekzio bakoitzak, badu haren zaleentzako bermatzeko eta gordetzeko sarreren 8% bat, eta Iranek salatu duena da, FIFAk ere, hori kendu diola Iraneko selekzioari, eta hori ere ez duela izango. Beraz, bueno, oraindik ez da munduko kopa hasi, baina polemikak ez dira falta, esan dugun moduan, beti ere estatu batuetan. Bai, hau da, ez, mundiala hasi eta bi egunera horrelako albisteak aurkitzea, ez da? Ba, hori, esan duzu bezala, selekzio bakoitzak, edo, bueno, federazio bakoitzak ehuneko zortziko sarrerak ditu, bueno, bai, sarreren ehuneko zortzia dauka bere zaletun artean banatzeko, guztien kasuan hala beharko luke, azkenean, bueno, mundiala bai, oso ondo, dirua irabazteko tresna bat da gaur egun, baina baita ere, ba, zaletuengan pentsatu behar da hori beti guk hemen behin eta berriz azpimarratzen dugu, eta ba, kaso ez dakit, ez da momentu ez da leku egokiena mundial bat ospatzeko, edo gerran dauden bi herrialdeari, ba, bueno, horrelako egoerak jaso behar izateko, baina beraiek ere, ba, bueno, babesa edo segurtasun neurriak ba, hartu beharko litzazke eta gauzak, ba, ez modu bat desberdin batean egin, eta orain, ba, bi egunera bapatean Iran zaletu gabe aurkituko da, estatu batuek ba, ala nahi izan dutelako,
Eta, bueno, ere, hori, pena da ere, bai, ez dakit beste partido, hainbat partido jokatu beharko ditu Iranek. Zaletu gabe, eta bueno, Iranena, bueno, horri aipatzen jarraitzen, Iranek jaso duen beste berria, hori da, hori aipatu dugu, zergatik joan den Tijuanara, ez da? Hori aipatuko dugu. Iran berez Tucson hirian konzentratzekoa zen, okerrez banago, Mhm. Chicagon eskala egin zuten, Tucson irira joateko zirenean, Chicagon jokari, hainbat eta hainbat jokari ere, ba, Somaliako epaiari bezala, hainbat orduz galdetegia egin zieten, e, imaginatzen dut, inulako zentzuri gabe, gero azkenian, zein izan da estatu batuen erabakia, ba, bisa eman behar zitzaien jokariei eta Iraneko selekzioko partaide guztiei, ba, 24 orduko bisa ematea, eta bakarrik oraingoz jokariei. Ez jokariak azkenean estatu batuetan egon ezin gelitu ezen izan dutenez, Tijuanara joan behar izan dute, Mexikora, gainera Iranen lehen hiru partidoak estatu batuetan dira, beraz, egunero joan beharko dute, partio egun bakoitzan joan beharko dute hegazkinean Mexikotik estatu batuetara, bisa hori bakarrik egunerako delako eta partida jokatzeko bakarrik eduki dutelako, baina tira, oraingoz jokaria bakarrik dute baimen hori, esan dizut ez selekzioko beste parte de guztiak eta beraien artean ba, federazioko presidenteak ere ez dauka bisa baimen hori estatu batuetan egoteko, beraz pentsatu nahi dut gauzak konponduko direla Iran lehenengo partidoako, eta bueno, naiz eta Iranek ba, azkenan ba, Tijuanan pasako dituen konzentrazio egunak, ba, behintzat, arazori gabe, sartu ahal izatea estatu batuetan, bai Iranek, bai jokariak eta bai gainontzeko guztiak, eta naiz eta ba, zaleen babesa ezingo duten auki, behintzat hori ez, ba, horrelako gauzak, ba, pentsatzen dut, ba, irabaziko duela jendearen zentzu komunak, bueno, hori pentsatu nahi dut, eta ikusiko dugun ze gertatuko den, baina egia esan hau finala txapelketa hasi eta oso egun gutxitara gertatzea, ba, egia esan sinestezina da, eta litzake gertatu beharko. Mhm. Halaxe da, ikusiko dugu ea zer gertatzen den datorren egunetan, baina aipatu duzun moduan igoera momentuz hasi aurretik ez da xamurra, baina azkenean futbola ere gizartean gertatzen diren beste prozesuen islada da, eta are gehiago ba, munduko kopa ez, munduan zehar guda asko ditugu, eta guda horiek ere ba, zelaian eta zelaitik ere islatzen dira, baina polemikak egoten diren moduan, munduko kopa anaitasuna ere ospatzeko ba, txoko bat izan ohi da, ez, Jose Mari? Eta anaitasuna aipatzen dugu moduan, munduko kopa honetan ere izango ditugu hainbat anai jokatzen, ez? Batzuk selekzio berdinean eta beste batzuk, Williams anaiak bezala, esaterako, ba, bi selekziotan, hori ere pixka bat errepasatu dezakegu, ez? Interesgarria delako, ez? Ikustea nola familia berean dauden anaiak, ba, hori ere genetikoa izan ohi da, ez, Jose Mari? Anaien artean horrelako kalitatea aurkitzea eta gero zu eta ni bezalako jokalariak aurkitzea, ez dakit nik oso gustua den, baina bizitza horrelakoa da eta kasu honetan gaur, bueno, aurten ospatzen den munduko kopa honetan ere, okerrez banago 8 anai pare izango ditugu, hau da, guztira 16 anai. Bai, hala da, 8 nahi bikote egongo dira, akaso ezagunenak ba, gure gertuen ditugun Williams tarrak izango dira, edota Frantziako selekzioan dauden Hernandez tarrak, Mhm. Eta Lukas, baina egia da, anai bikote guztiek ez dutela selekzio berarentzat jokatzen. Bueno, Iñaki Williamsek askotan adierazi zuen ez, Ganarekin, ba, bere amaren omenez jokatzen zuela Ganarekin. Bueno, nik ere akaso bai, baina akaso ere kalidade faltagatik ez du Espainiarekin jokatu eta Ara, Ganarekin jokatzeko aukera izan da, are izan da, ez dakit, baliteke. Baina elkarrizketa gabe geratu gara, soropilean, Iñaki ez da gerturatuko, baina Luisen, bueno, ez dakit kalidade falta edo, bueno, entrenatzaileen gusto falta, baina Luis Enrique, Luis de la Fuente edota lehenago zegoen, baina ez gogoratzen zein zegoen Luis Enrique horretikan, baina Iñaki Williams deitzeko asmorik, handasmo hundirik enien ikusi, beraz, da, bueno, hori da, ez, azkenean, bueno,
Bai, nik hori gero ere gertuen gogoratzen dudan kasua, bien nahi ezagun Jeron Boateng eta Kevin Prince Boateng ziren. Jeron Hori Boatengik da. Alemaniarentzat jokatu zuen, 2010 eta 14 mundiala, 14ean munduko txapeldun izan zen, eta Kevin Prince Boatengek Barcelona edo Milaneko jokari hoiak Ganarentzat jokatu zuen. Gainera uste dut beraien artean nahiko harreman kaskarra zutela, okerrez banago, baina bai, hori igual kasu ezagunenako horiek dira, baina bai, Mhm. goazen ere errepasatzera, ba, dauden beste anai bikoteak 8 bai dauden mundialentan esan duzun bezala. Hori da, okerrez banago, azken orduan, atzo bertan, Herberek adierazi zuten Jurrien Timberrek min hartu duela, Egia da, bai. eta deialetik at geratuko dela, beraz, azkenean zazpia nahi bikote geratuko zaizkigu. Lehenik eta behin, dagoeneko aipatu ditugun Williams anaiak, Niko Espainiarekin arituko da, eta Iñaki aldiz Ganarekin. Broby anaiak ditugu, Brian Broby Herberekin arituko da, eta Kevin Lucasen Broby Ganarekin, beraz, hauek ere bi selekzioetan, aipatu ditugun Hernandez anaiak, biak Mhm. Frantziarekin, Deroi Duarte eta Laros Duarte, kasu honetan Cabo Verderekin, hauei honen opa dienik, pertsonalki, ez dakit, ondoren Armaiako apustu honetan Cabo Verde aukeratu duzun, hori pixka bat aurrerago aipatuko dugu, baina ni asko gustatzen zaidan selekzio bat da. Kurasaoren kasuan, Leandro Bakuna eta Juninho Bakuna anaiak ditugu, ikusiko dugu ea baten bat bakunatzen duten anai hauek. Ondoren, John Soutar eta Harry Soutar, hauek ere bi selekziorekin, John Eskoziarekin arituko da eta Harry aldiz Australiarekin, eta amaitzeko Due anaiak, Desire Due Frantziarekin arituko da, eta Gela Due Bolikostarekin. Beraz, ikusten duguna da munduko kopa honetan anai asko bi selekziorekin arituko direla. Egia da zuk aipatu duzuna, 2010 urteko munduko kopa hartan lehen aldiz bi anai aurrez aurre egon ziren, nahiz eta anai ordeak ziren, Boaten anaiak, bat Bai, Ganarekin aritu zen eta bestea Alemaniarekin, baina kontuan izanik zenbat kasu dauden aurtengo munduko kopan, nik esango nuke ziur aski aurten anaien arteko norgehiagoka bat ere ikusteko aukera izango dugula. bai, hau urten azkenean hori askotan aipatu dugu, barkatu, 32 selekziotik 48 aldatu da mundiala, eta 8 anai bikote egon da, eta horietatikan selekzio bakoitz berdinean jokatzen dutenak ez dira denak berdinak, bai, esan duzu, William Starrak ez dute selekzio berdinean jokatzen, Soutartarrak ere ez, bueno, esan duzun azkenean, Teo Hernandez eta Lucas Hernandez jokatzen dute Frantziarekin, Quinten Timber eta Jurrien Timberrek erberentzako, baina ikusi beharko da Mhm. azkenean biak mundialen izango diren, eta gero Duartetarrak, Cabo Verderen jokatuko dutela, eta Bakunatarrak barkatuko Kurazaurekin, baina besteak, bai Due, bai Soutar, eta bai Broby, ba, Hori horiek da, selekzio desberdinekin jokatuko dute. Beraz, bai. ikusi beharko da, baina bai, egia esan interesgarri izango litzake ez, horrelako mundial batean, ba, Mhm. bian nahi elkarren korta ikustea, eta gainea, ba, selekzio, edo ronda txanda importante batean. Hemen, bueno, pixkat begiratuta, Harry Soutar eta John Soutar, harrigarria intzaitea, eta Eskozia eta Australia, elkarrengatik zeurruti dauden, Bai. dauden ikusita, ba, zergatik jokatzen duten batek Australiakin, eta besteak Eskoziarekin, baina biak Aberdeenen jaiota dira, Eskozian, baina, bueno, imaginatzen dut, ba, gurasoetako bat, ba, Eskoziarra, Australiarra izango dela, bestea Eskoziarra, horren bakoitzak bere autu egin zuen bere garaian, Mhm. John Soutarreko gaur egun Eskoziako liga jokatzen du, Rangersen, eta Harry Soutarrek Australiarekin. Harry Soutarrek gaina aipatu genuen azken saioetan, duela desente zeramala jokatu Australia jokatu gabe, eta Australiako sogoiz hasi zuela konzentrazio hori jokari batzuk proban eukita, eta Harry Soutar haietako bat zen. Eta, bueno, ba bai, Harry Soutarrek Eskozia eta Inglaterra inguruan egin du bere ibilbide guztia, baina jokatu Australiarekin jokatzen du. Mhm. Esan behar dena da, munduko kopa batean anaiak egotea eta anaiak izatea ez dela berritasun bat. 1950ko munduko kopa horretan, hau da, jokatu zen lehen munduko kopan, dagoeneko
hiru selekzio izan genituen anaiekin, alde batetik Argentinak Juan eta Mario Evaristo zituen, Mhm. bestetik Frantziak Lucien eta Jean Loren zituen, eta bestetik Mexikok bi anai bikote zituen, batetik Felipe eta Manuel Rosas, eta bestetik Rafael eta Francisco Garza. Beraz, bueno, munduko kopako lehen edizio horretatik, anai bikote asko izan ditugu, eta geroztik, bueno, asko aipatu daitezke ez, baina ez dakit ezagunenak, kaso Laudrup anaiak izan daitezke, Jack eta Bobby Charlton, bueno, Mhm. asko dira adibideak, baina ez dakit badakizun Josemari, noiz izan den munduko kopa batean, selekzio batek, ez bi anai, baizik eta hiru anai eraman dituen momentu bakarra, selekzio bakarra izan da, eta behin bakarrik eman da kasu hori, baina hiru anai egon ziren munduko kopa batean, selekzio berean. Selekzio berean, ideiarik ez, mende honetan hola punpalasterrenan ez zait etortzen inor, ez dakit zeuzte esategatik, 80 esango dizut, baina sekulako hiruko botatzen ari naiz. Pixka bat berriagoa da, duela 16 urte gertatu zen, 2010 urteko munduko kopan, Hego Afrikan, Ostra. Johnny, Jerry eta Wilson Palacios anaiek osatzen dute hirukote hau, hiruek Hondurasen. hori da, Hondurasekin joan ziren, akaso ezagunena Wilson Palacios izango da ez, Bai. Premier Leaguean aritutako jokalaria, baina, nahiko deigarria da haien historia, hasiera batean 2010ko munduko kopa horretan Wilson eta Johnny bakarrik zeuden deialdian, baina azken unean Julio Cesar de Leon lesionatu egin zen, min hartu zuen, eta horren ondorioz Jerry sartu zen deialdian, eta hiru anai joan ziren munduko kopa batera. Eta, Enekin begira, Wilson Palacios izenez bai ezagutzen dute, baina, mira, esan, hiru anai selekzio batean sekulako meritua da. bai, eta irakurri dudaren arabera, ez dira hiru bakarrik, beste anai bat ere bazuten, Milton izenekoa, eta hau ere aritu zen Hondurasekin jokatzen, Milton. baina munduko kopa baino lehenago, deialdi batzuetan sartu zen arren, munduko kopako deialdi horretan etzen izan, baina hau da munduko koparen historian gertatu den momentu bakarra. Hiru anai joan ziren selekzio batekin, eta geroztik, ez geroztik, eta lehenago ere, ez da horrelakorik gertatu. Beraz, Palacios anaiei, badakigu Soropiaren entzule fidelak direla, besarka da handi bat, Honduras aldera. Bai, ala beste mundial batean ditugun ester Honduraseko gazteak. Honekin, txiko du pixka bat anaitasunaren parte hau, ondo baderituzu, Josemari. Eta aipatu nahi genuen beste puntu interesgarri bat, gaurko eta aurtenko munduko kopa honetan, jokalarien nazionalitateak edota jaio diren herrialdeak dira, ez? Egia da globalizazio garai batean gaudela, eta jokalari askok erabaki dute ez jaio diren herrialdea errepresentatzea, baizik eta ziur aski, haien gurasoen, haien aitonamonen herrialdeak errepresentatzea, eta hori horrela, selekzio askoren kasuan, esango nuke agian bakarra dela jokalari guztiak atzerrian jaiotakoak direnak, baina guztira 289 jokalari izango ditu aurtengo munduko kopan, jaio diren herrialdea errepresentatzen ari ez direnak, beste herrialde bat errepresentatzen ari direnak pixkat. Hori ere ipatu ez dakegu ez, interesgarria delako ikustea dinamika hauek ere nola iristen diren munduko kopara eta futbolera. Bai, azkenean, kasu asko daude, globalizazio kontuak, eta, azken ere, familia kontuak ere baimentzen dute, naiz eta zu herri horretan jaio, zure familiako baten herrian jokatu alitzateak, eta, geroz eta kasu gehiago ikusten dira, eta, mundial horretan edo xente, eta, nire ustez, aipagarriena adibidez, uste dut, Kurazaoko selekzioa dela, adibidez, Kurazaon, uste dut, okarraz banago, jokari guztiak jaio direla Kurazaotik urrun. Bai, alaxe, guk hemen aurrean
datuak ditugu eta datu hauek okerrak ez badira, Kurasaoren deialdian sartu diren jokalari guztiak Herbehereetan jaiotakoak dira. Ez da jokalaririk jaio Kurasaon bertan, eta nik horrelako aurrekaririk egia esan enuen ezagutzen, baina beste selekzio askotan ere antzeko kasuak ditugu, ez? Esaterako Mhm. Kongoko Errepublika Demokratikoan jokalari asko, ia 10 inguru Frantzian jaiotakoak dira, beste bost Belgikan, bi gehiago Bai. Ingalaterran, eta beste bi Suitzan. Beraz, bueno, hau ere interesgarria. Bai, baina Kurasaorekin azkeneko gauza, eta esan dut Kurasaotik urrun, jokarik guztiak Herbehereetan jaio dira. Hori da, bai, bai. Beraz, iaia Herberek bi selekzio dauzkate iaia, baina Kuraso egia esan badago garai batean Herbeheretako kolonia izan zen, eta bueno, Kuraso, bueno, jatorri asko handia handokate. Eta, bueno, adibidez, aurreko gaiarekin pixka jarritu da, Leandro Bakuna eta Juninho Bakuna esan dugunez, Mhm, Kurasaoko jokalariak dira, eta biak Herbeheretarra dira, biak Groningen jaiota, eta Kurasaorenkin jokatuko dute. Mundial honetan, beraien selekzio guztiak bezala, Herbeheretarrak direla bertan jaiota. Baina, bai baditugu kasu gehiago, eta hainbat kasu, eta bueno, anaiekin bukatzeko orain bai, lehen aipatu dituzun Deroi eta Laros Duarte, hauek Cabo Verderen jokatuko dute, baina Cabo Verden bost jokalari daude, Herbeheretan jaiota, eta hauen kasua, hala da, Deroi eta Laros, biak Rotterdamen jaio ziren, mhm. eta, baina, bueno, gero Cabo Verde, bueno, badakigu kolonia Portugaldarra izandakoa dela, naiz eta Portugalen jaiotako 3 jokalari bakarrik egongo diren Cabo Verdeko selekzioan, Wagner Pina, Telmo Arkanjo eta Elio Varela, gero Frantziatik 3, bat Irlanda jaiota, eta beste bat Estatu Batuetan, adibidez, Cabo Verderen kasuan. Bai, hemen nik esango nuke pixka bat jokalari bakoitzaren jaioterria ikusita oso ondo islatzen dela kolonialismo ondorengo prozesu hori, ez? Esaterako Argeliaren kasuan jokalari asko dira Frantzian jaiotakoak, Lucas Zidane, Rayat Ainuri, Riyad Mahrez, asko dira. Senegalen kasuan ere 10 jokalari inguru Frantzian jaiotakoak dira. Hmm. Tunezen ere antzeko zerbait gertatzen da. Marokoren kasuan, 7 jokalari inguru Frantzian jaiotakoak, Espainian beste 6. Beraz, bueno, kolonialismo esan bezala, ondorengo prozesua ere ondo izatzen dira, baina niri oso deigarria iruditu zaidan kasu bat, Waldemar Antonen kasua da. Borussia Dortmundeko zentrala, Mhm. Alemaniarekin jokatzen du nola ez, baina Uzbekistanen jaiotakoa da. Eta pixka bat begiratzen hasi naiz bere historia, Tashkent hiriburuaren Tashkent hiriburutik gertu jaio zen, 1984 urtean, eta 2 urte zituela joan zen Alemania aldera, baina bere gurasoak errusiarrak ziren. Beraz, Alemaniara iritsi zenean oraindik ez zuen alemanieraz hitz egiten, hori dio behintzat Mhm. Borussia Dortmundeko webguneak, baina deigarria Bai. iruditu zaitez Alemaniarekin jokatzea eta Uzbekistanen jaiotakoa izatea. Bai, egia esan bahira horrelako aukera ematen du mundialak, ez? Horrelako, bueno, kasu kurioso edo ezagutzeko. Nik enekien, izan Waldemar Anton, Dortmundeko zentrala Uzbekistanen jaio zenik. Eta bai, eta milaka kasu aipatu ditezke. Gero ere jendeak kasu ez du jakingo, baina Kroaziarekin realeko jokaria den Luka Susicek jokatzen du. Mhm. Luka Susic Kroaziarra da, baina Austrian jaiotakoa, ez dakit hori bazenekien zuk, Josu? Ez, Lin, Austrian Lin, bai, jaiota ezitakoa izango da orduan, imaginatzen dut. Jaio eta ez bai, ze bera gero, Mm. bai, Red Bull Salzburgen akademian nazitako gari da, baina bueno, bai, bere gurasoak, Bosniako gerra zela eta, Kroaziara, Austriara joan ziren, eta Mhm. Linz herrian jaio zen Lukas Usic, baina, bueno, bera imaginatzen dut, bueno, Kroaziarra sentituko dela, baina, bueno, azkenan Austrian jaiotzeak, behintzat aukera ematen dizu eta jokatu, eta Austriarekin jokatzeko
jokatzeko aukera ematen dizu, eta horrelako kasua bada susitxena, eta gero, kasu guztiz desberdinak, adibidez, Markus Thuram, Frantziarekin jokatzen ibiliko da, Lilian Thuram handiaren semea, Lilian Thuram, mundiala irabazitakoa, 1988an, eta 2006an mundialako txapeldun orde, beraz, jokari handia izan dakoa, baina, gara, bere karrera ibilbide handiena, luze urte gehienak Italian eman zituen, beraz, Markus, bere semea, Parman jaio zen, Lilian Thuramek han jokatzen zuenean, eta, bueno, hori, batzuk gerragatik besteak aita futbolaria zudelako, jaio ziren, eta Markus Thuramek, txorakeri horrengatik, edo, bueno, detaile txiki horrengatik, Italiarekin jokatzeko aukera, edo bazuen, adibidez ere, Giuliano Simeone, Italian jaiotakoa da, bere aita, Italian jokatzen ibilizerako, bere ibilbideko azken urteetan, eta horrelako hainbat jokarien kasu daude. Eta, bueno, niri pixkatola harritu nagoena da, hori ikusita, zenbat suediar jatorriko jokari dauden Irakeko selekzioan. Irakek 4 jokari ditu Suedian jaiota, beste bat Danimarkan eta beste bat Norvegian. Gero Inglaterran bat eta 2 Alemanian, baina bai, Skandinavia herrialdeetan, batez ere Suedian, harritu nahi ikusteak zenbat bertan jaiotako jokari ditun Irakeko selekzioak. Bai, hemen kolonialismo aipatu dut nik, zuk gerra aipatu duzu eta guda, eta arrazoi duzu, Bosnia, Kroazia, hemen ere Irak begiratzen badu non jaiotako jokalariak diren, Bosniaren kasuan ere, esango nuke Jugoslaviako gerra oso ondo islatzen dela, jokalari gehienak 80 hamarkada horretan jaiotakoak dira, asko Alemaniara, Austriara, Suediara joandako jokalariak dira, eta hori ere oso ondo islatzen da kasu honetan. Eta nik bai amaitzeko, Katarren kasua ere aipatu nahiko nuke. Katarren kasuan, asko eta asko, Egipton, Belgikan, bat Brasilen, Frantzian, Ganan, Portugalen jaiotakoak dira. Hemen Julen Lopetegik lana izango du, egia esan, Katarrekin itxura ona emateko. Nik irakurri dudanaren arabera eta ikusi dudanaren arabera Katar ez dabil bereziki fin, beraz, asteasuko maisuak ere izango du lana munduko kopa honetan, baina esango nuke, bere talde horretan hirugarren postuan geratzeko ere lanak izango dituela Julen Lopetegi gaixoak. Bai, egia esan azken aldian, Asiako kopan ondo ibili da Katarreko selekzioa, baina 2022an ilusio handiarekin joan ziren mundialera eta sekulako kolpe hartu zuten lehen txandan kaleratzen, gainera antolatziak izan da. Eta, ikusi beharko dugu zertarako gai den Julen Lopetegi, baina, Katarren selekzioa, ez da nire gogokoena, baina, Julen Lopetegi zorte guztia opa diot. Eta, eta aztu zaitena komentatzea ere, Giuliano Simeone eta Markus Thuramen kasua, akaso ezagunena aztu zait, Erling Haaland. Erling Haaland, azkenean berselekzioa ez da ezagunenetakoa, Norvegiak 88tik darama mundialik jokatu gabe, eta jendeak gogoa daka Erling Haaland tamainako jokari bat ikusteko erlako txapelketa batean, baina, bera ere, Ingalaterran jaio zen, beraitak, bera hau ezela, Manchester Cityn jokatu baizuen, eta antzagoela, eukizuen Erling Haaland txikia. Beraz, hori, hainbat eta hainbat kasu daude, jendeak jarraitu nahi baditu, datu desente baditu interneten, baina iaia selekzio guztiak edo denek eukiko dute jokarien bat beste herrialde batean jaiota eta jatorri ezberdinen jokariak selekzio guztietan. Horixe da, anaitasun kontuak errepasatu ditugu, jokalarien jatorriaz ere mintzatu gara, Josemari, eta orain bai, munduko koparen pronostikoekin ere atal txiki bat landu dezakegu, hankatuko programa borobiltzeko. Hori bai, pronostikoekin joan aurretik, nik beste zerbait aipatu nahiko nuke, zoritxarrez aurtengo munduko kopan gure selekzio ez dugu izango. Dirudienez, 2030 urtean ere zai xamarra izango da, Euskal selekzioa bertan izatea, baina nor daki. Horretarako egin behar dena, nola ez, lan asko egitea da. Federazioak badakit azken txanpa honetan, bere lana egin duela eta saiatzen ari dela.
Baina besteak beste, ekimen batzuk ere sortu dira, bat aipatu nahiko nuke, Zazpi Baietz izeneko ekimena, Bai, ekainaren 13an ospatuko dute Euskal Herriko hainbat txokotan, Algortan, Trebinun, Gopegin, Hendaian, Portugaleten edota Muskizen, Euskal Herriaren edota Euskal Selekzioaren ofizialtasuna eskatzeko hainbat ekimen egingo dituzte, egun hartan, ekainaren 13an. Beraz, hau ere aipatu nahiko nuke, azken finean, Euskal Selekzioak ofizialtasuna lortzea nahi badugu, hau ere landu egin behar delako, ez federaziotik soilik, baizik eta gu herritar bezala ere horrelako ekimenak sortzea esango nuke garrantzitsua dela. Beraz, parte hartu nahi duenentzat, eta informazioa lortu nahi duenentzat, Zazpi Baietz izenarekin topatuko dituzue, Twitter, Instagram, edota beste hainbat sare sozialetan. Beraz, hortxe, nire pronostikoekin joan aurretik, aipamen txiki hau ere egin nahi nuen, eta nahi duenarentzat ziur aski egun polita izango da, ekainaren 13a, beraz aprobetxatu eta gerturatu zaiteztete Zazpi Baietzek antolatutako ekimen honetara. bai, benti dira ongi etorriak. Euskararen aldeko, edo kasu honetan Euskal Selekzioaren filde ofizialtasunaren aldeko eta horrelako ekimenak. Orain mundialean sartuko gara eta, beti oi hartzun namen behar zaio horrelako ekimenei eta ongi etorria izango dira beti. Eta ea hemendikan urte batzuetara lortzen dugunez, ofizialtasun hori eta ez horrelako txapelketa baten atanian gure pronostikoak ematerakoan Euskal Selekzioa aipatu dezakegun. Javier Clementeren gidaritzapean. Polita litzateke, egia esan Barakaldoko ile horia aulkian izan da Euskal Selekzioa munduan zehar ikustea, baina momentuz Euskal komunitateak egin dezakeen gauza bat da, armaia.eus plataformaan edo webgunean sartu, eta bertan, pronostiko horiek egin. Jose Mari, goazen pixko bat guk egindako pronostikoak aipatzera, esango nuke aginagan otordu hori lortzea zaila izango dela, baina hemen garrantzitsuena jolasa da, komunitatea sortzea, eta alde menean ere, nola ez, euskeraz egitea. Favoritoei dagokionez, jokuak armaiak lau aukera ematen ditu, ez dakit zuk ze selekzio aukeratu duzun, baina nik aitortu behar dut Frantzia aukeratu dudala. Nik beste bizilaguna, Espainia aukeratu dut. Ara, bi bizilagunak aukeratu ditugu. Nik hemen aitortuko dut Frantzia aukeratu dudala, naiz eta zelai erdian zerbait falta zaion, nola ez taldeari, Txuameni, Kante, Rabiot ditu zelai erdian, baina kalitate pixka bat falta zaio hor, baina iruditzen zait, kontuan izanik denboraldia amaiera dela, jokalari asko oso nekatuta iritsiko direla, eta gainera Estatu Batuetan eta Mexikon zehazki temperatura oso altuak aurre ikusten direla, iruditzen zait oso garrantzitsua izango dela aurtengo munduko kopan talde oso fisikoak edukitzea, eta hor Frantziak jokalari oso fisikoak ditu, jokalari azkarrak, jokalari indartsuak, eta horregatik aukeratu dut nik favoritoen artean Frantzia, naiz eta, esan bezala, iruditzen zaidan, zelai erdian zerbait falta zaion. Nik Espainia aukeratu dut, eta ez dut oso argi aukitzen aukeratu, baina Espainia beti azkenean, joko aldetik akaso zerbait gehiago eskaintzen du, gainotzeko selekzioak baino, akaso izarra hondiren baten izena falta zaio aurrekaldean, Lamin Yamal kenduta, baina selekzio serioa da, atzekaldean akaso duda gehiago uzten ditu, eta baloia asko mugitzen duen selekzio alde batetik bestera, eta azkenean baloiaren atzatik horregitea ere oso nekagarria eta kostatzen dut, Espainiak ere hortara behartzen zaitu. Eta nire favoritoa ez talauntza hondiekin behintzat, baina Espainia jarri dut bai. Hortxe, Euskal Selekzioaren aldeko aldarrikapena egin, eta 30 dira, batek Frantzia aukeratu, besteak Espainia, bikaingoaz, baina, bizitza horrelakoa da, esan bezala jolasa da, ez du esan nahi, bi selekzio hauek irabaztea nahi dugunik, baizik eta guk hemen puntuak lortu nahi du Jose Mari, eta goazen beste underdogekin, hau da, bigarren maila batean dauden selekzio horiek, agian ez direla lehen 3-4 favoritoak, baina txapeldun izateko hautagai handien artean ere sartu daitezkenak. Hor, ez dakit Jose Mari, ze selekzio aukeratu duzun? Beste behin zalantza askorekin, baina akaso duzu esperoko, baina nik herbereak aukeratu dut. Ara?
Ez usteko handia, niretzat, egia esan, enuen zure aukerak eta hori espero, Mm. baina nik nire kasuan Portugal aukeratu dut. Portugal hori zen nire beste aukera, baina bueno, ikusi dute Herbereak azkenean multzo, bueno, akaso ze erresa daukala, Suedia, Tunisia eta Japonian aurka jokatzen du, eta bueno, naiz eta gola falta zaion selekzio bat den akaso, ze hor bere aurrera Wout Weghorst eta Memphis Depay dira, beraien urte honenak aspaldi pasazirela, baina bueno, selekzio zendua irutzen zai, jokari hona ditu, Gravenberch, De Jong, Cody Gakpo, Virgil van Dijk atzekaldean, bueno, eta orduan ikusten dut behintzat, ba, nagusitasunez irabazi dezakela bere multzo, eta gero pare bat kanporaketa pasa, eta bueno, azkenen gero finalerdenetatik aurrera, ba, hortxe sorteak ere asko dauka jokuan, ba, bueno, orduan uste dut urrutira iritsi daitekeen selekzio bat dela, zozketari eskerrera bai, baina bueno, hori ikusita, ba, Herbereak hartzea erabaki dut. Hortxe, nik Portugal, esan dudan moduan, asko gustatzen zaidan talde bat, aurreko saioan ere aipatu genuen, Roberto Martinezek zuzenduriko selekzioa, batez ere, zelai erdi hori zoragarria da, baina nor daki zer gertatuko den. Urrengo galdera edo urrengo aukeraketa A, taldean edo A multzoan kokatzen diren taldeak dira, hau da, ez dira zehazki underdog izatera iristen, baina, bueno, selekzio potenteak dira, eta ziur aski final laurdenetan, final erdietan ere izango ditugu. Hor, Jose Mari, nire kasuan, selekzio afrikar bat aukeratu dut, nik Maroko aukeratu dut. Mhm. Aukeraketa ona, Maroko maila ona ematen ari da, eta Afrikako, bueno, egongo txapeldun ordea dela esango dugu ez. Ez, txapelduna, Jose Mari, hemen gauzak diren bezala. Bueno, guk soropileko saio batean, Senegali eman genion gure garaikurra, beraz ez Bai, dakit. bai. Baina bai, egia esan Afrikako selekzioak segulako urte honak eduki ditu, naiz eta okeraz gana joan, Abde lesionatu egin zen, duela bi lagun artekoan, Bai. eta ez da mundialea iritsiko, betiseko jokaria. Bai, hala da. Esango nuke gainera, munduko kopan ere jokalari gehiagok min hartuko dutela, aipatu dugu Timberren kasua ere, denboraldia oso luzea izan da, atsedena oso urria jokalarientzat, eta zoritxarrez esango Mhm. nuke egutegia nola dagoen ikusita, ba, lehen jokalari hauek min hartu dutela, baina gehiago ere izango direla. Zure kasuan ez dakit, Jose Mari, ze selekzio aukeratu duzun? Nik ba, Kolombiako kafeteroak aukeratu Ara, ditut. ara. Bai, bueno, jokari hona dituen jokari selekzioa da, Luis Díaz, Luis Suárez, Portugaleko ligan 11 gol sartu dituela, 11 baino askoz gehiago. James Rodríguezek hor jarraitzen du, bere 35 urterekin, baina, bueno, horrelako gure txapelketan azia egiten da. Muñoz, bueno, konferentzia liga iraziula Crystal Palaceekin, Jefferson Lermak, ba, bueno, Bournemoutzekin txapeldun liga selkatu dela Premierrean, bueno, jokari honak dituela iruditzen zait. Eta, bai, iruditzen zait, ba, Brasil eta Argentina eta gero, akaso, Hego Amerikako talde onena dela, beraz, eman dezakela, ez ustekoren bat Kolombiak. Aukerak eta ona, egia esan, nik ere hor zalantza eduki nuen. Momentuz, konturatu naiz ez dugula aukerak eta berdina egin, oso gauza desberdinak aukeratu ditugu, baina, Egia da. bueno, ea nork irabazten duen. Hurrengo aukeraketa, B aukeraketa bat izango litzateke, hauek ez dira favoritoak, ziur aski gehienak final zortzirenetan, eta final laurdenetara iristeko moduko selekzioak dira aurreikuspenen arabera. Ez dakit ze selekzio aukeratu zuen Jose Mari, nik orain bai Hego Amerikako selekzio bat, nik Ekuador aukeratu dut. Ba, nik zalantza handi egin eta oraindik ostegun arte aldatzeko preparada dakagu, beraz hau Ara. esan beharra ez dela gure porra, ez? Porra behin betiko porra, baina oraingoz koinzitzen dugu nik ere, oraingoz Ekuador hartu dut. Ados, niri egia esan selekzio hau gustatzen zait eta irakurri dudaren arabera ere ba, itxura ona du, gehien ezagutzen ditugun jokalariak ba, Piero Hincapié, Patxo, Estupiñan, edota Moises Caicedo bezalako jokalariak izan daitezke, baina nire ustez sorpresa bat izan daiteke Ekuador, final laurdenetara iristeko moduko talde bat duela iruditzen zait, baina esan bezala, aurreikuspenak eta ondoren gertatuko dena askotan oso desberdina izan ohi da. Eta orain bai, taldeen Bai. azken aukerak eta honekin amaitzeko, ze multzo batean kokatzen da harmailako joko honetan, nik Europako selekzio bat aukeratu dut, zalantza asko izan nituen, enuen bat ere argi,
baina azkenean, Austria aukeratu dut. Ni Austria eta beste baten artean nengoen, eta nik bestea aurkatu dut azkenean, eta sekulako afizio eramango duen taldea, ziurrenik, eta Turkiako gizonak aukeratu ditut. Niri Turkia pertsonalki asko gustatzen zait, herrialde bezala, selekzio bezala, baina aldi berean iruditzen zait nahiko bularrotzak direla, Jose Mari, horren ondorioz, azken momentuan esan nuen bai, jokalari onak ditu, Yildiz edo eta Arda Güler nola ez, baina ez du aurrelari oso finik, atzealdean ere akaso arazoak izan ditzake, eta Turkia iruditzen zait, beste behin, herrialde maitatu da den arren, ez dela oso urruti iritsiko, baina nor daki. Goazen orain gainontzeko taldeekin, azkar-azkar, hiru talde aukeratu Bai. behar dira kasu honetan, eta nire kasuan Algeria, Hego Korea eta Txekia aukeratu ditut. Ego Korean koinziditzen dugu, Bai? baina gero nik hor Afrikara egin dut bidaia, eta Kongoko Errepublika Demokratikoa, eta Bolikostaren alde egin dut apostu. Ara, Afrikako selekzioen aldeko apustua beraz, nik bakarra aukeratu dut, Algeria, eta bukatzeko extra bol bat dugu, oraindik aukeratu ez dugun talderen edota selekzioren bat aukeratu dezakegu, eta nik hemen oraindik munduko txapeldunak diren Argentina aukeratu dut. Egia da ez dagoela agian lehen bi favoritoen artean, baina iruditzen zait askok Argentina gutxi etxi dutela azkeneko asteetan, Oso gutxi hitz egiten ari gara Argentinaren inguruan, Messi egia da ez dela duela 10 urteko Messi, baina oso talde ona du Argentinak eta badakigu zer pasiorekin jokatzen duten, beraz, nik extra bol moduan, Argentina, aukeratu dut, Jose Mari. Bai, egia da gutxi hitz egiten ari dela Argentina buruz, eta ez daztu behar egungo txapelduna dela. Eta egungo txapeldunak beti emango du gerra, eta horri biliko dira bukaera arte ziurrenik, baina bueno, nik herbereak hartu duan ez lehenengoan, hontan aprobetxatu dut Portugal hartzeko, ze jende askoren kiniletan dago, eta nik uste Portugalek daukan taldearekin ere urrutira iristeko taldea badaukala. Eta orain bai, kiniela bukatzeko, armaia eta hamaikakoa bukatzeko, goazen jokalarekin azkar-azkar, nire kasuan atezain moduan Diogo Costa aukeratu dut, Portugaldarra, bi atzelari aukeratu behar dira, hemen agian Portugaleko jokalari gehiegi aukeratu ditu dela konturatzen ari naiz, Nuno Mendes eta Achraf Hakimi aukeratu ditut, erdilari Mhm. moduan Mikel Olis eta Bruno Fernandes, eta aurrelari moduan Kylian Mbappé eta Eldor Shomurodov Uzbekistandarra. Hemen arriskatu beharra izan dut, baina iruditzen zait Uzbekistanek sartuko dituen bi golak Eldorrek sartuko dituela, eta aukeraketa amaitzeko gazteen kasuan Kerim Alaibegovic Bosniarra eta Abosbek Paizula ez, hau ere Uzbekistandarra. Konfiantza osoa dut Fabio Cannavaroren taldean, ziur aski Paizula ez da maikakoan izango, baina hemen arriskatu beharra dago, armaian, eta bukatzeko 30 urtetik gorakoen artean Lionel Messi, sorpresa bezala Bolikostako Jan Diomande eta Algeriako Anis Hadi Moussa, eta Euskal Herritarren artean Mikel Oyarzabal. Beraz, honekin esango nuke aginagan gosari bat ere ez dudala irabaziko. Baditugu gauzatzuk berdinak, orain errepresatuko dugu. Nik atezaina esan dugu oraindikan behin ez dela behin betiko porra, pare bat egun baditugu aldatzeko, baina nik orain goz, atepean Maik Mañan hartu dut, Frantziako atezaina. Ondo? Atzekaldean Virgil van Dijk eta Gabriel Magalhaes, Brasildarra. Erdilariak zein hartu ditut, Joao Neves, Portugaldarra, eta Luis Diaz, Kolombiarra hartu dut, nik uste. Luis Diazek, golen bat edo emango digula. Eta aurrerarietan, Kylian Mbappé eta Mikel Oyarzabal hartu ditut. Ara. Gol asko sartuko ditu Leurtzeta Eibartarrak. Gazteetan, Lamine Yamal eta hemen zu bezala, Jan Diomande hartu dut. Ez berkatu, zuk hori sorpresetan hartu duzu, ez da? Bai, nik ez ustekotan sartu dut Jan Diomande. Nik gazteetan, Lamine Yamalekin batera, 30 urtetik gora zuk Leo Messi hartu duzu, nik Madeirako xomorroa, Cristiano Ronaldo, akaso bere mundiala izan daiteke hau, sorpresetan koinziditu dugu, nik ere Anis Hadjimus hartu dut, Algeriarra, eta Ganako, Iñaki Williamsen selekziokide den, Antoine Semenyo Manchester Cityko jokari hartu dut. Ara.
Bai, eta gero Euskal Herritarren artean, Mikel Oyarzabal ezin dudan ez hartu, oraingoz Martin Juanpa. Zubimendi hartu dut, baina zalantza askorekin, beraz ez dakit Martin Zubimendirekin mantenduko nahi zen, beraz horiek izan dira ere aukeraketak, eta nik ere uste, aginagan ez dudala, ere ez, egun honik ere irabaziko, baina bueno, Bueno, hortxe, gure amaikakoak, guztiz doainik da, armaia puntu dausen egin dezakezue amaikakoa, eta guk ere, nola ez, Jose Mari, ligatxo bat ere sortuko dugu, Soropileko ligatxo bat, badakigu gure entzuleak oso jakitunak direla, eta ziur aski gu azken postuan geratuko gara Soropileko ligatxo horretan ere, baina, ea zer gertatzen den munduko kopa honetan, joango gara pixkanaka errepasatzen, esan bezala, 2 egun besterik ez dira geratzen munduko kopa hasteko, eta hementxe izango gaituzue fase bakoitzaren amaieran, edo eta jardunaldi bakoitzaren amaieran, gertatzen den onena errepasatzeko, beraz, momentuz gogotsu, baina ondoren, emaitzak ikusten hasten garenean, ea zein den gure aurpegia, Jose Mari. hori da, ikusi beharko da, ez dugu batu duzuna. Animatu daia jendea armaia puntu duzen parte hartzera, doainik da, behin porra eginda hor daukazu hilabete guztirako, eta, bueno, sorte bizkatukin, sari politetara, sari politak lortzeko aukera hor daukazu, beraz, bueno. Hemen gu jarraituko dugu mundialean zehar mundiala iruzitza egiten, mundialeko historia desberdinak kontatzen, aipatu dugun bezala azken aldian, eta, bueno, ea zertan zer gertatzen diren mundialak guztien ari zizkigun, bueno, ez zati ilun horiek argitzen diren pixkanaka, eta dena konpontzen eta txapelketa normal bat jasotzen den, eta futboladetik, bueno, ni behintzat gozatzeko ilusioarekin eta gogoekin, eta ostegunean, bertan, Walter Sampaiok zuzenduko duen Mexiko Hego Afrika hori partido hona izaten den, eta hortik aurrera datuzen partido guztiak. Mexiko Hego Afrika 2010an izan zen lehen partido berdina. Halaxe da, kasu hartan, ez dakit, berdinketarekin amaitu zen, ara Xabalaren gorarekin bat eta huts amaitu zen, Hego Afrikaren alde. Rafa Márquezek ere sartu zuen Mexikorentzat. Hala, Rafa Márquez handiak, bai. ea oraingo honetan nola amaitzen den. Mexikok ere baditu jokalari nahiko interesgarriak, jokalari gazteak, momentuz behintzat nik ez ditut aukeratu, baina esan bezala, hementxe izango gaituzue jardunaldi bakoitzaren amaieran, gustatu bat zaituzue hau ere elkarbanatu zuen lagunen artean, eta nire partetik, Jose Mari, beti bezala, placer bat izan da, udan ere ez du eskantzatuko, hementxe izango gara, eta urren arte, ondo izan. Hori da, Josu, datorren astean gehiago eta hobeto, eta jamen jarraituko dugu mundialaren nondik norakoa aztertzen, eta futbolaz gozatzen beti bezala. Besarkada bat, eta hurrengo arte. Ongi esanak gogoan hartu, beti bezala, eta gaizki esanak barkatu, urren arte. Aio. Agur. Baloiaren atzetik doaz hogeita bi, jokaldi bikainak da amaika opari. Futbolaren